azpimarratu nahi nuke aurrekontu hauek bigarren urte segidan herritarren ekarpenekin aberastu egin dirala, hartara egindako parte hartze prozesuen ondorioz. Honako hauek dira prozesuetatik datozen jarduerak. Badugu Santan auzoko jarduketak, Getxo Txukun programaren barruan lehenetxiak 400.000 eurorekin. Bigarrenik, 2018 urteko parte hartzea aurrekontuetatik datozen jarduerak ditugu 1.155.000 eurorekin. Eta hor, 3 ekimen egingo dira. Aiboako geltokitik desnibela kentzen duen igogailu berriarekin irisgarritasuna hobetzea, 900.000 eurorekin. Udalerriko zenbait lekutan komun publikoak jartzea, 100.000 eurorekin, aurreikusitako partidetan daudenak ere bai. Eta parke eta lorategiak hobetzea, 55.000 eurorekin, aurreikusitako partidetan daudenak ere. Hirugarren atal bezala, Portu Zaharraren igogailua jartzea eta pasalekua ausategiraino egokitzea izango da. Hau 2017ko parte hartzea aurrekontuetatik datoz. Eta 700.000 euro lehenetxeko zaizkio. Eta azkenik, bentarako eraikineko jarduketak ditugu, bertan 150.000 euro erabiliko direla.